Hasiko gara musika diktaketarekin. Hurrengo ariketetan, nota desberdinak entzungo ditugu. Azentua dutenak seinalatu. Berriro entzungo dugu. Berriro entzungo dugu. Berriro entzungo dugu. Hurrengo ariketetan, nota segida bat entzungo dugu. Azentua kontuan hartuz, seinalatu ze erritmo mota den. Bikoa, hirukoa edo laukoa. Berriro entzun ezazu. Berriro entzun ezazu. Berriro entzun ezazu. Hurrengo ariketetan, seinalatu entzuten den konpasa. Beste aukera bat entzuteko. Beste aukera bat entzuteko. Beste aukera bat entzuteko. Berriro entzungo dugu.